Arratsalde denoi. Injamarriko langileak 10 urte paseak daramatzagu etengabeko restrukturazio egoeri aurre egiten. Usurbilduko lantegi itxi ez dadin eta gure lanpostuen alde borrokan. Urte guzti hauetan, enpresako zuzendaritza hainbat ere alkostu ditu. Eta gaur egun 35 langile inguru horiek gaude plantillan. Orain dela 10 urte baino ehuneko 20 baino gutxiago. 2009 urtean 900 langile. 2019 urtean 37 langile. Grupo Ingemar enpresako zuzendaritzak aurkeztu duen irteera erean, enpresak estatuan dituen beste lantegi batzuetako langile batzuk ere sartu ditu. Eta hau da honekin lortu nahi duena. Bat, berea Madrilen tramitatzea. Bi, negoziazio batzordean Luoko Ingemarga enpresako batzordeak izatea gehiengoa. Galiziko lantegiko enpresa batzordeak onartu du irteera, ere hau. Hauxe zuzendaritzaren helburuetako bat. UGT eta SIGA sindikatuak duten gehiengoan negoziazio batzordeak eta hauen aldeko botoi esker 30 familia kalean geratuko bidean gaude. Eta 70 urte Grupo Ingemar osoari sostendua eman dio lantegia Usurbilkoa ixteko arriskuan. Ez dugu lertzen nolatan itxi nahi den hau bezalako produzioko planta bat. Orain dela 3 hilabete baino gutxiago aurkeztu den bidegarritasun planean enpresa hau errentagarria dela argi eta garbi esaten denean. Grupo Ingemarko zuzendaritza txantakea erabiltzen nahi dela salatu nahi dugu. Lantegi bateko langileak beste lantegi bateko kaleratzeak eta itxiera onartzen bultzatu dituen beraien lanpostuak mantentzeko truke. SIGA eta UGT sindikatuei eta Luoko langileei hauxe galdetu nahi diegu. Arro egoko zalte zuenak ez den beste lantegi baten itxiera eta kaleratzean parte hartu izanaz ezta? Una etorri eta gure familiei azalpenak emateko gai altzerat, Borrokan jarraituko dugula adierazten nahi dugu. Gezurra handi bat besterik ez den ere hau Audientzia Nazionalean inpunatuko dugula eta lautzagabeko adile hau agerien usteko alegin guztiak egingo ditugula. Usurbilko lantegiko langileek urte guzti hauetan eskainitako babesa eskertu nahi dizugu. Babes honi esker lortu dugu borrokari eustea eta amaiera jarraitzeko indarrak biltzea. Usurbilko udalari ere eskerra nahi diogu eman, babesa eta adi egoteko eskatu nahi diogu. Ingemarrek Usurbilko lurzailekin negozia egiteko asmoa duten hartemanez gero behar diren neurriak hartzeko. Besterik gabe eskerrik asko denoi eta Ingemarrez itxi. Bueno, arratsalde on denoi etortzeagatik. Los trabajadores... Bueno,